Baionako Euskal Museoak 100 urte bete ditu aurten, eta erakusketa berezia antolatu dute mendeurrenaren karietara. Iraganera begiratu eta etorkizunerako gogoeta egiteko. Urte eta erdiz da ikusgai. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioa Euskal Museotik agurtzen dugu mendeurrena zaritzeaz gain, asteburu honetan Larrungo trenaren 100 urteak ospatzeko antolatu dituzten ekitaliak ere aipatuko ditugu. Ongi etorri iparraldearen orenera! Larrungo trentikiak 100 urte, baina beti bizi-bizia. 8 milion euro lana eginik izan da, trenbidea oso berrituik izan da, eta kremaiera ere, eta berdenboran, ez dugu lokomotiba hibrida bat, zeren heben nien lokomotibak elektrizitatea ikilan ibilten dira, mena hoi hibrida hori gazoia ikilane ibilten da. Zeren elektrizitatea muztuik delaik, trenbidean trena batzen da eta ekuatzen hola juten argira txerka, lokomotiba hibrida horrekin eta lanen egiteko ere baliatuko dugu. Larrungo trentikiak 350.000 bisitari garraiatzen ditu urte guziz, oin zupatzen direnak kontuan hartuz, 1 milion bat ibiltari Lapurdiko mendigorenean. Ez da sekulan ahantzi behar, Larrungo mazela, hoi dela 100 urtea hilatu da treina, mea hilatu da hartzaintza gunean, eta ez hartzainak treinain gunean. Eta hoi gogotan atxikitzen badu eta transmetitzen badu guen ondokoei, denak ungi pastuko di. Desafioko hori, eta betia iga turista. Ez du treinean upatzen denak Larrungo mazela zapikatzen, goiti jaten da, eta fiteina du itzulia. Hemen mereko jendeati 18 gune hortan ibilki denak. Eta nola behauzu debekatu norbeiti, kirola itetik, eta hurri biltziak honitzen du, ja medikuak erraten zaitu, honiten du, eta inbehauzu. Orduan, hoi zaini zailtasunak ondoko egunetan, mendioi ez daila bilakatu kirolgune bat. Eta filosofia litzateke gehiago ez, baizik eta hobe. Bai? Eta batez ere, hor topo egiten duten hori, talde guztiak edo, elkarbizitza on bat izan dezaten, beti natura babestuz eta hartzaintza lehentasuntzat izanez. Larrungo trentikiaren mendeurrena ospatzeko ekitaldi handana prestatu dute asteburuntan, hitzaldiak, ikusgarriak eta igandean kaskoan berean bertsu saio bat eta Luper Ordorikaren kantaldia. Lurrama laborantza herrikoieta iraunkorraren azoka ospatuko da azaroaren 8, 9 eta 10. Usaian bezala Iratiko erakustazokan. Aurtengo leloa, laborantza herrikoiaz bizi eta elikatu. Aktualitatean erabat dagoen gaia da elikadura eta laborantza eredua horregatik, ereduak eta autuak norberari ere badagozkiola, uste dute. Baitua izan zaukula gai horoko hori, eta multinazional eta politika edo ekonomia sailak duela bere ganatia. Eta kontsumadore, laborariok ez dugula gure hitza jaitekorik, alta egotik kontrarioa da, eta guk ere badugu zer egan eta zer egin gaurko modeloak denendako galtzaile delarik. Laborariak ezkira gure lanaz duinki bizitzen al, eta kontsumadoreek ere ez dute kalitate segurtamenik bere nazietan eta modelo horrek guztiak planeta kaltetzen du. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak prestatzen duela 19 urte laborantza mundua eta hiriko jendearen arteko topaketa hau. Laborantza iraunkorra eta herrikoiaren urteko topaketa garrantzitsuena da Lurrama. Etxeko ekoizleen merkatua, mahai inguruak, elkarte ezberdinen iniziatibak, hausnarketak, bazkari herrikoiak eta bar luze bat. Badugu orezko gomita bat, Karhin Jacques Marc deitzen dena, bera Foodwatch frantses elkarteko buru da, eta hori dira kontsumadoreen elkarte bat, estaduak egitura publiko edo beharrezko egitura gisa kontsideratzen duena. Agroalimentario sailan diren eskandaluak eta salatzen ditu.
Gero izanen dira Usaiako animazio guztiak, salbu aurten eskualde gomita gisa Korsikerrak ukanen ditugula. Korsikatik 30 laborari etortzekoak dira. Tokiko laborariak sustengatzearen garrantzia ezagutarazi nahi diote publiko zabaletan anitzari. Iaz 25.000 bisitari pasa ziren Lurramatik, 1.000 laguntzaile inguru izan ziren eta tokiko 150 ekoizle. Baionan errobiertzeko da gugetetxeak mende oso batez gorde du euskal gizartearen arima. Euskal Museoak 100 urte bete ditu aurten. Orain Euskal Museoan gure mendeburua ospatzen dugu. C'est un musée qui a beaucoup regardé son siècle. Bere mendeari anitz begiratu dion museoa da zuzendariaren hitzetan. Eta orain, erakusketa berezia prestatu dute lekukotza ugarirekin. Iraganari egungo ikuspuntutik egin diote so. Objektu hainitz ukanen dugu, hemen 200 objektuekin erakusketa egin dugu. Obrak, margolanak, objektuak eta bar. 100 urte jadanik museoa bere mendean deitzen da erakusketa, eta hamarkada modu kronologikoan kontatu dute erakustokiaren bizia. Lehen partidan badugu zuzendariak, lehen antolatzaileak, eta gero 30 hamarkadean, biztandena gerlan, eta ere ikusiko dugu nola ikastolak sortzen diren, nola politikoa hemen Baionako tipian ukanen dugu, hemen ere nola artistak, kantariak adibidez Manes Pagola, gauzak egiten dute hemen Euskal Museoan. Berezkoa sartu nagusi. Baina ez pentsa objektu guztiak duela 100 urtekoak direnik. Bertan topa ditzakegu alabe, eskeitak, artelanak, aulkiak, edota maskak ere bai, historia berrienaren erakusle. L'idée c'est quel est le rôle d'un musée hier, bien sûr, mais aujourd'hui... Ideia da galdezkatzea museoaren papera zein izan den eta den egun. Biltzea, zaharberritzea, zaintzea, eratorkizunera begira gogoeta egitea izan gaitezkeenaz. Euskaldunak eta hemen, Baionan. Basque et pour ici à Bayonne, pour le coup. Eta heldu diren urteetarako erronkak ere badituzte. Alors il lui reste à s'agrandir parce que il faut raconter le 20e siècle. Erakustokia handitu egin behar da 21. mendea kontatu ahal izateko. Eta Ipar Euskal Herrian gendiko proiektua garatu nahi dute. Donapaleun eta Maulen antena banarekin. Lurraldearen aniztasuna erakusteko. Historia ez da gelditzen eta kontatzen jarraitu behar dute. Pour pouvoir continuer à raconter l'histoire. L'histoire, elle s'arrête pas. Donc il faut pouvoir continuer à la raconter. Et à se la raconter. Ouais. Urte eta erdiz izango da ikusgai erakusketa 2026ko urtarrilera arte. Eta laster, larrazkenean, bigarren erakusketa batera irekiko dute mendeurrenaren karietara. Beste museo ezagunetatik utzitako artelanez osaturik. Gaurko saioa irudi eder hauekin bukatuko dugu. Plazer baduzue, bihar arte! Bihar, zorionez